Dantzaz Blai jaialdiak eman ditu aurtengoan ere eman beharrekoak. Dantzaz konpainiak dantzaren gizarteratzea batetik eta dantzaren profesionalizazio bidean bere dantzariak elkartrukearen esperientzia aberasteko bide horretan antolatu ditu Dantzaz Blai topaketak. Helburuak beraz Euskal Herrian dantzaren garapena sustatzea eta bereziki profesional gaztei laguntzeko esperientzia bat martxan ipintzea. Dantzaz Blaiekin, eta zuk esan duzun moduan gainera jau gure 5. edizioa dela, bi gauzak eta landu nahi ditugu. Batez ere, Dantzaz Blai jarri nahi dugula azken finean gizartea. Orduan, batez be, dantza gizarteratzea dela gure helburu nagusia gainera. Nahi dugu zea harrobia sortu. Orduan ez da bakarrikan harrobi profesionala, baizik eta eskolatara eta normalian bagoaz, dantzaz bezala. Orduan gure saio eskolarrekin eta tailer eskolatan, eskoletara, eskola guztietara joaten gara baita ere tailerrak egiteko, tailer koreografikoak, tailer baita ere gorputza eta lantzeko tailerrak, balako zea soinketarekin eta zerikusia duela, dantza orokorrean ikusita, harrobia leku guztietatik eta azken finean komunitatea sortuz. Nik uste orain krisialdian ez dira bakarrikan ekonomikoki edo gauzak begiratu behar, baizik eta elkarrekin abertzer egin dezakekon, bai? Orduan, komunitateak edo komunitatearen beharra dakagu gero eta gehiago, alde batetik bai antzokietan eta emanaldiak prestatu ditugu, baina nahi genuena zen batez be dantza pizkatxo bat jendearaztea eta orduan Kristinaenean alde batetik egin ditugu bi emanaldi oso bereziak, sarritzazoa o naufragoak edo deitzen dana gure produkzio kalerako edo ondartzarako edo parketarako, batez be kalean egitekoa, aste osoan zehar gure dantzariak hementxe, areto honetan ibili dira Iratze Antzarekin, Gipuzkoarra, eta oso dantzari eta koreografo famatua mundu osoan zehar, egon dira performance bat alako prestatzen, eta performance hau gaur justu bukatuko dute hau egiten, eta joanen dira bulebardera, Donostiko bulebardera, performance hori egitea. Beraz, gure helburu hori, helburu nagusi hori, jendearatze hori, nik uste oso landuta dagoela alde horretatik. Aurten, Suediako talde batekin egon gara elkarrekin. Batez be, Dantzaz Blai sortu zenean, nahi zuen baita ere Europa mailan dauden gazte konpainiak eta elkartuketan jarri. Orduan, hemendikan pasa dira, ez bakarrikan Europakoak, baizik eta Quebekekoa pasa zan orain dela 2 urte, on dira Britania handitikan, Suizatikan, Suediatikan, hain zuzen ere. Entxeguetan harrapatu ditugu guk Dantzaz Blai topaketen hilduetako bat, jatorri desberdinetako 2 dantza talde hartu, elkarrekin ipini eta astebeteko epean lanean jartzea da. Normalean, Europako dantza taldeekin egin izan da elkartruke hori Suitzakoekin edota Britania handiakoekin, baina Quebeketik ere etorri izan dira. Eta aurten, Suediatik. Göteborg hiriko Nudans taldea eta Dantzaz konpainia elkarrekin aritu dira beraz. Astebeteko epean, 2 dantza irakasle profesionalekin lan egiteko aukera izan dute. Biak ere maila oso gorenera iritsi diren 2 dantzari gipuzkoar, Iratze Antza eta Urtzi Aranburuen zuzen ere. Azken honekin teknika klasikoa landutute. Iratze Antzarekin, tailer baten bidez, dantza bat sortu eta hura eszenaratu dute bulebarrean. Iratze Antzak txikitatik sentitu izan du mugimendua bere barruan. Hori ikusirik gurasoek ballet eskola batera eraman zuten. 14 urterekin dagoeneko Stuttgarten zegoen Alemanian, eta ordutik bere ibilbidea oparoa izan da.
Nacho Duatorekin lan egin du, baita Leongo operan ere, eta Holandako Netherlands Dance Theaterren ere aritu izan da. Egun freelance gise lan egiten du, Bartzelonan bizi da. Esta semana lo que ha ocurrido ha sido que estas dos compañías, tanto Nudance como Danzas, se han unido y yo he estado trabajando con las dos compañías. Realmente lo que hemos hecho ha sido una creación a través de un taller. O sea, el taller ha sido las 3 horas diarias durante 4 días y en esas 3 horas diarias hemos trabajado un material creando una coreografía con las dos compañías. Desde hace un tiempo ya llevo observando un poco el tema de la respiración y de ahí me inspiré con una música de una cantante, Tania Tagaq se llama, que hace throat singing, canta a través de una respiración por la garganta, es Inoue Esquimal. O sea, respiración, Tania Tagaq, una música tribal, porque también, bueno, el resultado de todo este taller, de estos 4 días de trabajo, lo vamos a representar esta tarde en la calle. Entonces también, pues, esta música me daba algo tribal, también me parecía correcto para la representación de esta tarde, es un baile de grupo, tribal. Yo me fijé en una pieza, especialmente en una pieza de William Forsythe, que tuve que bailar dúo de 2 mujeres que no hay música o la música entra de vez en cuando y se mueven al unísono a través de la respiración. Entonces tú tienes que aprender a entender cómo respira la otra y fue un trabajo, aparte de muy físico, también muy interesante por esa parte para mí. Me di cuenta realmente de lo mal que respiraba y desde entonces, esto fue hace años ya, y desde entonces pues siempre lo he tenido un poco en cuenta y pues me pareció adecuado para un grupo tribal, para bailar en la calle. Utilicé la música de Tania Tagaq, esta chica, y respiración, un poco por eso, o sea, como un círculo, ¿no? Una cosa aquí, por esa razón he utilizado esta música. Muy bien, muy contenta. Cortita, es poco tiempo para hacer algo así, pero ha sido muy interesante también de ver 2 culturas muy diferentes que se ve a través de la expresión física inmediatamente, se ve a través de la mirada ya. Y es muy interesante ver las 2 compañías, tanto Nudance suecos como Danzas de aquí, más latinos. Se ve inmediatamente en la expresión física, en su mirada. Para mí es muy interesante y ha sido muy bonito. Corto sí, pero ha sido un momento bastante especial. Todo me ha gustado mucho. Soy muy curiosa y me ha gustado mucho el observar, el llevarles a todos en una compañía, digamos, hacer una compañía de 2. Eso ha sido mi trabajo y hacer una creación con esas 2 compañías. A través de estas 3 horas diarias y de repente juntarles, ponerles a bailar a unos y otros sin que se conozcan, porque tampoco se conocen, y ver cómo reaccionaban, ver cómo podíamos hacer algo, o sea, muy intenso también, porque si no, muy intenso ahí con unos con otros, y muy interesante como proyecto, sí, muy interesante. Yo espero que para ellos también, y yo creo que sí. Urtzi Aranburu ere donostiarra da. Netherlands Dance Theaterreko koreografo laguntzailea da duela 21 urtetik ona. Eta harekin, esan bezala, teknika klasikoa landu dute ikasleek. Hemen egin dudana da, izan da goizetan klasea ematen dut, klasiko klasea, goizeko 10:00, ordu 1:30, hori dantzariak berotzeko eta klasiko teknikoa ere bai lantzeko. Eta ja gero egon naiz, Holandan egiten dugun lana pixka bat erakusten ez, 2 zati izan dira koreografiak egin ditut 5 egunetan. Gure lana, Holandan egiten dugun lana da neoklasikoa. Orduan ez da modernoa, baina ez da klasikoa. Guk ez dugu puntak egiten edo lago edo cisnes eta gazoiek ez ditugu egiten. Da neoklasikoa. Modernoa da, baina ez da
gauz bat edo bestea. Konpainian dantzariak hartzen ditugunean egia da klasiko teknika oso sendoa edo ona izan behar dute. Ez da garrantzitsuena, baino kontu asko daukagu klasikoa ondo ezagutzen dutela eta teknika ona daukatela. Horrekin ja gero lana egiten dugu, baino esan dudan bezala guk ez dugu Don Quijote edo Lago los Cisnes egiten. Nibela ona daukate, egia esateko ez dira principiantes edo horrelako gaz bat ikasteko daukate oraindikan, baino dantzari oso onak dira eta klasiko teknika onarekin ere bai, baino gero oso ondo mugitzen dira eta talde oso ona da. Urtzi Aranburuk ere euskal dantza tradizionalekin hasi zuen dantzarako hurbiltzea. Amak eta arrebak klasiko egiten zuten baina eta bera liluratu egiten zuen hark. 9 urterekin hasi zituen klasikoko ikasketak eta 15 urterekin Madrilen zegoen dagoeneko. Handik Holandara joan zen eta han daramatza azken 21 urteak. Holandan daukagu koreografo askokin egiten dugu lana, orduan dauzkagu koreografo famatuak eta ez famatuak. Famatuena da, zati gure zuzendaria izan zen eta berak eman zidan lehenengo kontratua da Jiri Kilian. Hori zen Netherlands Dance Theateren zuzendaritza urte askotarako. Gero lana egiten dugu William Forsythe, Matzek, Hans van Manen, Johan Inger, koreografo askokin. Hori da politena, gure lantokian zati daukagu koreografo askokin lana egiteko aukera. Orduan, zati daude konpainia asko egiten dula lana koreografo batekin oso ona dela, ez dut esaten ez dela ona edo ondo ez dagoela, baina gure konpainian koreografo asko dauzkagu, orduan oso interesgarria da. Hori esek bada besteak beste, asteak eman dituenak Dantzaz Blai 5. gazte baleten topaketak utzi dituztenak. Profesionalizaziorako bide horretan laguntza oro eskertuko dute, ez baita lanbide erraza. Bueno, betikoa ez dela erresa, bat ere ez, gogo asko izan behar dituzu eta oso ziur izan behar zea hau egin nahi dezula. Zerati oso zaila da, baina ez bakarrik zaila gorputzarekin ere bai, buruan oso sendoa izan behar zea. Zerati lan asko da, karrera motxa da, gorputzan mina daukazu askotan eta erresa ez da. Orduan, polita, ziur baietz, baina ez da gratis etortzen, lan asko egin behar duzu. Dar consejos es muy delicado, pero sí que es verdad que está muy difícil. Está muy difícil. Tienen que ir a por todas. Tienen que ser muy inteligentes, ir a por todas, tener mucho ojo, mucha pasión y mucha inteligencia, yo creo, porque a veces no solo hay que saber muy bien dónde vas,